beti irudi pilo bat deskargatzen ditugu, erabiltzen ditugu internetetik, bai? Eta batzuetan irudi horiek topatzea zaila izan daiteke, beste batzuetan lan batzuetarako irudi politagoa pilatu ditzakegu eta Googleek aukera hori ematen digu. Kasu honetan txakurren inguruan irudia bilatu nahi ditugu. Hemen berriak ditugu, edo informazio orokorra, baina guazen irudietara eta guazen ikustera irudiek ze aukera ematen dizkiguten. Kasu honetan, klik egiten dut hemen, eta hemen ikuste dituzue, txakurren inguruko irudi pilo bat. Ni hauetako batean klik egiten badut, konturatu irudia onditu egiten didala. Eta gainera, hemen klik eginda, junaitekela, irudi hori dagoen web horrira. Informazioa nahi balin badut. Bueno, demagun nik aurkezpen bat egin nahi dudala. Bueno, irudi hau polita da, ez? Irudi hau polita da. Baina badaude irudi hobeagoak lortzeko aukera, edo behintzat aurkezpen bati gehiago lagunduko diotenak. Esate baterako, guk tresnei ematen balin badiogu, esan bezala, irudietan gaude eta tresnei ematen badiogu, tresnak, hemen agertuko zaigu, koloreak agertuko zaigu, nola nahi dugun irudi hau, ezta? Adibidez, zuri beltzean lortu dezakegu, eta agertuko zaizkigu irudi guztiak zuri beltzean. Edo, bestela, era berean, koloreka antolatu ditzakegu. Berdeari ematen dio, nolabait agertuko dira, berde kolorea duten eta txakurrak agertzen diren irudi pilo bat. Edo bestela horia. Nolabait, horiak du indarra handia. Edo azkeneko adibidea, urdina. Berdina, ez? Bueno, hemen jaketa beste txakur batzuk ere agertzen dira. Baina hemen badago beste aukera bat, orain arte ikusi ditugu behintzat, barkatu, edo zer kolore, zuri beltzean, badago beste aukera bat oso interesgarria dena adibidez zuen aurkezpenak egiteko. Kasu honetan da, gardena. Nik gardena hori ematen badiot, gardena gaztelaniaz da transparente, ikusiko duzuen nola, beste irudi batzuk agertuko diren. Egia esan, gutxi dira irudi hauek, eta euskeraz gutxiago, baina tira erabili daitezke. Eta nik klik egiten badut hemen, ematen du atzean fondo txuria dutela, ez? Klik egiten badut, klik egiten badut hemen, ikusiko duzuen nola atzean dituen horrelako laukitxo txuri beltz batzuk edo grisak direnak, horrek esan nahi du irudi hori gardena dela, transparentea dela. Eta horrein ikusiko duzue zergatik den lanak egiterako orduan edo orkesterako orduan, politagoa esango genuke. Adibidez. Itzuli egingo gara, edo zer kolore. Hau hartuko dugu, argazki polita dela, eta irudi hau deskargatu egin dezakegu. Baina nik egingo etena izango da, xaguarekin hartu eta aurkezten batera eramango dut, arrastatu egingo dut. Askatzen dut, eta hemen irudia sortuko dit, eta bueno, irudi polita da, ezta? Argi dago baietz. Baina orain, irudi hau, ezarpenetara barkatu, tresnetara joan da, gardena hartuko dut esan bezala, gardena. Txakur honen adibidez. Esan dugu, atzeko hori begiratu honek ere, honek ez dauka, baina honek badauka atzean, txuri beltza, honek ere badauka atzean txuri beltza, honek pixka bat, hau hartuko dugu adibidez. Arrastatuko dugu eta begiratu ze diferentzi dagoen. Ikusten duzuenez, hemen ez dago fondorik, dena transparentea da, gardena da. Hemen ordea, atzeko planoa ikusi egiten da. Beraz, garrantzitsua izan daiteke gure lanak egiterako orduan. Beraz, hemen ikusi duzue irudiekin ze gauza polita edo ze bilaketa politak egin daitezken.